1987 urtean, herriko semekutxun izendatu zen Martin Ugalde, Andoaingo udalean, eta idatzi zen Glosen lehenengo edizio hau. Aurten, bere jaiotzaren mendeurrena dela eta 2021 urtean, beste Martin Ugalde Kulturparkearekin batera eta beste eragileekin batera antolatu diren ekimenen artean, bat hau izan da liburu hau bere argitaratzea, eta 1987tik 2004 urte arteko zendu zen urte hortarako denboraldi hori, Angel Lertxundiri eskatu genion bukatzea eta nolabait obra hori osatzea. 1987an egia esan liburu horrek oso harrera ona eduki zuen eta asko zabaldu zen, bai eragile euskaltzale, kulturzale andoaindarren artean, eta hori izan da beste arrazoi bat, erabaki izana hau aurrera eramatea. Besterik gabe, hitza emango diot Angel Lertxundi liburuaren autoreari, eta mila esker hemen egoteagatik. Handik ere honek nime. Musukurik gabe? Ja, garguia odan ontzat. Arratsalde on, mila esker, etorri zaten guztioi. Mila esker noski, udaletxeari, alkatean dare, eta zaudeten zinegotziei, hemen zaudeten guztiei. Eta, niz horretan nago Andoaingo udaletxearekin aspalditik, urte desentetan izan nintzen, zerak Ricardo Arregi sarietako epaimaiko, eta niretzat oso oroitzapen ona ditut, ze jardun haietan, ez dakit zenbat urtez izan nintzen, jardun haietan asko ikasi nuen, inguruan nituen beste epaimaikidekin, eta, oso oroitzapen ona dauzkat hartaz. Gainera, asuntoura oso ondo bukatu zen, niretzat, personalki, hori, Martin Ugalderen liburuarekin bukatu zalako. Eskintza hau egin zitzaidan, epaimaian erabaki genuen, hori zerak ohorezko saria ematea, aho batez, inorako zalantzari gabe izegin hondik ere, eta gero eskintza etorri zitzaidan zerak lehendabiziko liburua, lehendabiziko, hemen dagoen honen lehendabiziko parte idatzi nuen, eta azkenean Martinen bizitzaren 1977 artekoa. Eta beraz, orduan eman zitzaidan, eta berriro ere, aurten eman zaidan auker honegatikan, mila esker, eta ez nuke eskertu gabe utzi nahi, ez da ere aldesen zerak izan nuen lehendabiziko harremana, eta asmo hontaz mintzatu zitzaidanean, eta gero ondoren jo nunan nuek nirekin izan duen harremana lan guztia burutzeko garaian, eta nolabait negoziatuko zerak harremanetan. Garai hartan, liburuaren eskaintza egin zitzaidanean, berehala pentsatu nuen ze forma eman behar nion liburuari. Eta zen nolabait kubo baten edo puzzle baten forma. Martin Ugaldek askotan konparatzen zuen kazetaritza lana kubo batekin. Eta esaten zuen, objektibitasuna kazetaritzan, bai aldegun alegina egin behar dugu, errealitatea jasotzen, behar bezala jasotzen eta zuzen jasotzen, baina ez dezagun ahaztu errealitatea kubo badala. Eta kubo horren arabera, ikuspuntuan nolako izan, errealitate hori jaso behar duena non dagoen eta nondik begiratzen duen, orduan kuboaren ikuspegia guztiz ezberdina da, aurrez, goitik, aldamenetik, albotik begiratu. Eta orduan, errealitate poliedrikoa, errealitate kubo baten tankerako zera bat. Eta pentsatu nuen biografia egiterakoan, biografia kronologikoa egin beharrean, alegia, jaiotzen dandoainen eta bar, eta urtez urte jarraitu,
hobe nuela nolabait, saltoka jardun, eta kubo baten moduan, aurpegi desberdinak, bata bestiaren segidan, antolatzen joan, baina lotura nolabait ikusezin batzuk eginez, batetik bestera, eta emanion hiztegi baten itxura, alegia testu bakoitza, orduan glosak deitu nien, testu bakoitza zen nolabait alfabetoaren ordenean eman da, testu bakoitza horrela jasuta dago. Saltoka dator, eta irakurleak hasiera batean egingo du, garai batetik bestera egin du salto. Baina salto bakoitzarekin, nolabait, errekuperatzen duzu atzekoa ere, atzean idatzi duzuna. Eta iruditzen zitzaidan modu egokia zela horretarako. Bueno, liburura nik idatzi nuen miresmenez. Martinen ganako miresmenez, eta miresmen hori nik ezagutu nuenetik, eta ezagutu nuenean oparitu zizkidan bi liburuengatik, eta klar, papelak hemen ez dauzkat, zabalduta, eta las manos grandes de la niebla, bat, eta bestia un real de sueño sobre un andamio, eta hango ipuinek liuratu egin duten. Ni orduntxe argitaratu behar nintzen lehen da biziko nire liburua, ipuin liburua baita ere, unika agatzartean. Eta ura ikusi nuen, bi liburu haiek ezagutu nituen enean gaztelaniaz, eta niretzat nahiko arrotz egiten zen gaztelania batean, alegia Venezuelako gaztelanian, kriollo eraz, kriollo ikutu handiekin, eta Martin Ugaldak esaten duen bezala, arima kriolloa bertan zuen gaztelania batean eginda. Liuratu nintzen ipuinen gatik, ipuinen mailaren gatik. Gero, zeruko herrian behin, eta gero hainbat ezeretan, aitortu nuen, jendeak nire unik agatzartean gatik esaten zuena, alegia euskal ipungintzaren zerak astapena zela nire liburu hura, eta nik esaten nuen ez, bada liburu bat, laizte gero argitaratu genuen ere inen liburu hori, bada liburu bat, eta dena euskal ipungintzaren hasiera. 1976an, nik artean, zerak ezer idatzi argitaratu gabe neukanean, argitaratua Venezuelan, eta artean hemen ezagutzen ez genuena, edo oso gutxik ezagutzen zuten liburu bat. Eta hori da euskal ipungintzaren hasiera. Eta hiltzaileak alegia. Baina hiltzailea baino lehenago, nik ezagutu nituen bi liburu hauek berak oparitutakoak. Eta berak esan zidan, berak ez zaukala hiltzaileak liburuaren alerik, edo zerak pentsatzen dut, oso urriekin egongo zela, eta handikan gutxira, zeruko harriako biliretan da biltzen ginean, zeruko harrian, nik uste zeruko harrian elkar ezautu genuela, egingo nuke, baina ez dauka ziurtatzerik, aitako batean, etorri zitzaidan eta oparitu zidan 3. liburu bat. Eta lehengo astelenez Donostian kontatzen nuen, hau, Las brujas de Sorgin novela gaztelaniaz. Eta eskatu zia euskeraz jarriko tenuen. Eta nik argitutak geratu nintzen, 22, 23 urte, eta nire euskera maila kaskarra, esperientziak areago, eta ezeri itzuli gabea. Egia da, itzultzen ibiltzen nintzela, oporretan da, itzultzen ibiltzen nintzela, eta orduan García Márquezen ipuin batzuk itzultzen ibili nintzen, baina ariketa literario gisa, disiplina literario gisa, gehiago beste ezatako asmoarekin baino. Eta hasi nintzen, Las brujas de Sorgin, nezak irakurtzen, eta esaten nuen hau nik ezin dit, inundikan ere, zerak itzuli, ez da niretzako zerak, niretzako egina.
Eta alaxe esan nion, eta orduan txiste moduan edo egiten nion, baina egia esan hori, esan nion, Las Brujas de Sorgin, ja izenburutik hasita, ja hasi naiz arazoekin. Nola esaten da euskeraz, Las Brujas de Sorgin. Sorgineko sorginak. Eta horrelako asko daude liburuan zehar, zer elementu, euskarazko elementu asko daude liburuan zehar. Eta horrela, neko harreman oso nahi izan genuen, eta baita ere egin elkarrizketa moduko batek egin nion garai hartan, eta bara. Eta oroitzapen horiek guztiak nituen, eta baita ere nuen liburu horren atzean dago, nik beti izan dudan harridura eta miresmena Martin Ugalderengatik honako hau da. Nik ezatu nuen idazlea, lehen da ezagutu nuen idazlea, izan zen erderaz izan zen, aipatu ditudan liburu hauengatik, eta erderaz ikusi nuen haren balio literarioa. Nik euskaraz ikusten ez nuena. Gero jakin nituen, izan nuen Martin Ugalderen berri Caracas'en da Venezuelan, nola zen bai kazetari moduan eta bai idazle moduan konsideratua. Eta han hemen gero ezagutu nituen kritika batzuk egin zitzaizkiunak bere ipuinei eta bar. Nola bait, nik hasiera baten izan nuen inpresio hori indartzen zutenak. Eta orduan, miresmen horretan dago harridura handi bat, eta da harridura eta kontu txalogarri bat, baina sakrifizio handi bat, idazle batentzat, artista batentzat. Eta da, zuk ondo menderatzen duzunean, edo nahiko ondo menderatzen duzunean zure tresna nagusia. Hau da, kasu honetan, Venezuelako gaztelania. Eta tresna horretan egin dituzunean irakurleak. Eta tresnean horretan egin duzunean zure lanabesa. Eta ja menderatzen duzunean, ez dugu inoiz lanabesa menderatzen, dudarik ez dago, baina nahiko manejatzen duzunean zera hori, pauso bat emateko asmoa eta gogoa, betikoa, Martinena euskeraz literatura egiteko. Tresna egina daukanean, eta euskeraz, ez baliabide linguistikoa, ez baliabide literarioak eta tradizio literarioa dituenean maila horretarakoak. Eta alatek guztiz ere egiten duen esfortzu personala, eta banitateari uko eginez, eta hori importantea da, banitateari uko eginez, zerbitzuko lanean egiten duen esfortzua euskeraz jarduteko. Badakigu, esango din norbaitek, baina hiltzailea hortzegoen, hiltzaileak hortzegoen, 76an argitaratutakoa. Baina, ez kasualidadez, hiltzaileak liburua da, oroitzapenen liburu bat. Eta hiltzailean dago asko, hiltzaileak originalean, ez goain dauden zuzenketakin da hasierako edizioan, dago Andoaingo kaleko euskera, neurri handi batean, zer da oso elkarrizketen liburu bat, personaien arteko jardunen liburu bat, eta Andoaingo euskeraren presentzia dago. Ia zer egin behar zuen Martinek han Venezuelan, baizik bere herriko hotxa, eta gainera bere herriko historia kontatzen ari da hor. Eta orduan, idazle naizen aldetik, sakrifizio hori, iruditzen zait sakrifizio badala, egiten duena, eta gero gainera hain garbi eukitzea, ez, egingo dut, gaztelaniaz noski, bizi beharra daukagu nik eta familiak, eta gaztelaniaz idazten ditu divulgazioko lanak, baina euskal kulturari buruzkoak. Euskararen zerbitzua noski, eta euskal kulturaren zerbitzua noski, eta pixkanaka lantzen hasten da, eta lortzen hasten da bere estilo propioa euskaraz egiteko, eta Manta Lurduina argiteratzen du 1984. Hortik,
nire miresmena, eta hori guztia dago, edo hori dago, liburu hortan agertzen da, zera hori, eta nik hasiera-hasieratik baiezko esan niona, zera hori, asmo hori, niretzako zan nolabait, nire omenaldi moduko bat egitea Martin Ugalderi. Etzan nahikoa ohorezko saria eman diogula eta bar, eta niretzat esan zidatenean, Axularren irudi hartan bezala, zerak epaimahikoak niri neroni begira hasi zirenean, keinuka eta airairuka nik egin behar nituela egiteko hartan, baietz esan nuen, eta ez nahi sekula santan damutu. Hori egin izanaz. Eta gero, ja, bigarren deian, esaten zaidanean, berriro ere eskaintza datorrenean, noski, udaletxe berak egin zuen, udalak berak egin zuen zerak, hausnarketa bere ala etorri zitzaidan, liburu hori berritzea, ez idatzi behar da, beste testu bat, hobeto esan da, idatzi behar da, bigarren fase hortatik. Eta bigarren fase hortan, miresmenez dago baita ere, baina miresmenez gizonari. Eta badago baita ere, noski, minez egindakoa, eta momentu askotan amorrazioa bridatuz ere bai. Pasarte batean baino gehiago, irakurle zerak, nabarmenduko du frenatzen ari izela nire zerak. Nire mindura, testu bat edo beste, testu laburra daude ere, baina ez daude ja alfabetikoki emanak, baizik eta kronologikoki daude kasu honetan. Eta badagoela baita ere mindura eta mindura hori bridatzeko eta amorrazia bridatzeko zerak asmoa. Eta nik uste dut, hauek esan da, badakizue, liburuak, lehendabizikoak izena duela leialtasun baten historia, eta leialtasun hori noski zerak Martinek gordeziona Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari gordezio leialtasuna azken arte. Eta gizon leial gisa baita ere konsideratu behar dugu beste alor askotan da askotan politika gintzan, nik uste leiala izan zela beti eta gauzak garbi adierazten zuela, errepikatzen duenean, behin bainako jogotan errepikatzen duenean, zerak, bai, alderdi importantea da, eta ni alako alderdiko naiz, gero beste alderdikoa, baina lehen da bizi kontzientzia dago, pertsona dago, eta nolabait, humanismo bat dago jarrera horren atzean. Berak humanismo kristauaz askotan hitziten zuen testu askotan eta bere artikuluetan politika beri buruz hitz egiten duen artikulu askotan. Eta bigarren zera berriz, bigarren pasartea berriz du, izena zerak. Erretiradako trenaren tunel ilun beltza, eta hor bere sufrimendu guztian. 13 urtez, lortu ondoren 13 urtez, egunkari bat kalean jartzea bere ametsa handia, bere bizitzako ametsa. Nik imaginatzen dut, Diario Baskon, Dira Baskora bere aportazio, bere kolaborazio xumeaiek, handoaingo kirolaz eta bidaltzen zituenean, besterik posible egiten ez ziolako garaiko sistemak, eta bidaltzen zuenean, ez dakinik egunkaria bat amesten zuen, baina seguru baietz Diario Basko etzen beste moduko zerbaiten ametsa egiten zuela. Eta gero bere esperientzi guztian, behin goetan ja hasten da, esaten hizkuntza batek ezin du aurrera egin, Venezuelan esaten du hizkuntza batek ezin du aurrera egin egunkariri bat gabe. Eskola behar ditugu, ez dakiz behar ditugu, baina egunkari bat gabe, goizeroko saltzerakoan jendeak irakurriko duen zerbait gabe eta bar, ez da posible
mundua euskeraz, munduan ze gertatzen ari den euskeraz ezagutu gabe. Eta erretiradako trenaren tunel ilun beltza hortan, hain zuzen ere bere samina, justu frutu hori, 13 urte, iraunduen frutu hori, zeraken arbolatik botatzen dutenean eta zapusten dutenean. Eta horiek nolabait laburrean liburua zitzetuko garen, eta irakurri nizueke, liburua bukaera irakurri nizueke, pentsatzen dudana Martine buruz, nolabait labur biltzen duen kontua delako. Tragedia guzti horren ondoren, sinisten dut, Euskal gizartea, aniztasunaren bere osoan, euskerazko eta gaztelaniazko aniztasunean, ezker eta eskuin aniztasunean, alegia aniztasunaren bere osoan, sinisten dut Euskal gizartea, zorretan dagoela Martin Ugalderekin. Biz izan ditugun urte tragikoak, oso zaila bihurtu ziguten lastoa eta gariaren berizketa. Demokraziaren flakia beti bestearena zelakoan. Martin Ugaldek leialtasun pitzadorei gabe batekin bizi zuen demokrazia bere abertzaletasunetik. Beti ere, estatutik aske amesten zuen Euskal Herria librearen alde eginez. Militantzia politikoan eta erbestean ikasitako araztasun morala eta zentzu demokratiko errotua erakutsi zituen egon zen lekuetan, eta bizi izan zituen une zailenetan ere. Bizitzaren azken partean ordea, adineko eta gaixo, berak hainbeste amestutako demokraziaren karikatura batek bere izena orbaindu zuen eta bere herritar aktibitatea kriminalizatu. Espainiako demokrazia ere, halaxe dago Martin Ugalderekin zorretan, gezurra badirudi ere. Ez du orain dikitatu. Eta ikusitakoak ikusita, nekez onartuko du inoiz Ugalderekin daukan zorra. Nekez eskatuko du barkamera. Eta orain, zuen txanda. Mila esker aurkezpen honengatik, eta azkenean oso ondo islatu duzu, 15 minututan izan bada ere oso ondo islatu duzu, liburuan kontatu nahi dezuna, eta oso argi geratu zaigu. Orain egingo detena izango da, zuei begiratu pixka bat, eta galderarik egongo balitz, eta hausnarketarik, hemen Martin ezagutu zenuten jendeare badago, Baitek elkar banatu nahi badu gurekin, besteekin, Angelekin, beraien zuen pentsatzeko... Eta jendeak pixka bat pentsatzen duen bitartean, eta pixka bat beraien galderak reflexionatzen dituen bitartean, nik galdera bat egin nahiko nizuke. Eta nire galdera da, asko ezagutu duzu, fazeta kubo hortan ez, esplikatu diguzun kubo hortan, asko ezagutu duzu zuk ere Martin, eta galdetu nahiko nizuke, hitz batean, hitz bitan, bakit zaila dela idazlea izanik, hitz bat edo hitz bitan, Martin esaten dizudanean, Martin Ugalde esaten dizugunean, ze bi hitz, zer titular, ze etoriko. Guain pixka bat Martinen azalean jarrita, kazetari azalean jarrita, ze titular emango zenuke Martinen inguren. Lehengoan, joan zen astelenean, Martin Ugalderi buruz Donostian eman nuen hitzaldian, hain zuzen hori, aipatzen nuen titular baten moduan edo zer esango nuken, ja ez idazle moduan, bezik eta gizaki moduan, hiritar moduan, herritar moduan, eta da, historia ofizialaren biktima, eta historiaren eragile. Hori da
niri gelditzen zaidana. Zer Martin nahiago dut, nahiz eta aitatu ditudan miresme literarioak eta kontu horiek aipatu ditudan nahiago dut eta gainera halaxe ikusten dut zerak bere gizetasuna. Gogoratzen naiz, Martin egindako batean, omenaldi batean, ez dakit Euskaldun Unibertsala izendatu zutenean, edo ze motiborekin, Asier Etxeberriak idatzi zuena bere buruz, eta uste dut liburuan datorrela. Eta dio, jartungo dira politikoak, ezautuko dugu Martin politikoa, eta Martin kasetaria, eta idazleat, ez dakiz eta bakizet. Eta egingo nuke ez dutela ezautuko, egingo nuke ez dutela Martin gizonaz hitz egingo. Ta esaten du Asier Etxeberriak, nik ezautu dudan gizonik hitza, uste dotoreena harremanetarako gizatasuna, eta beti nolabait ez du hitz hori erabiltzen, nik erabiltzen dut. Ez da hitzik egokiena, baina bere garai bateko zentzuan behintzat klase handiko gizona. Harremanetarako, eta nik erantziko dinioke, eta duintasuna. Bere duintasuna, bai momentu gogorrenetan, eta baita ere gauzak ondo joaten zitzezki honetan, eta zoritxarrez ez da hainbeste nik noski bere bizitza personalez ez ezagutzen, baina momentu horiek ez, momentu publikoaz esaten dut, ez du bere trajektoria publikoan, ez du hainbeste hainoko aukerarik izan disfrutatzeko berak egin duen lan guztia. Baten bat ausartzen da gurekin ideiak elkar banatzera. Orduan, besterik gabe amaiera emango diogu hitzaldi honi. Mila esker berriz ere hemen egotegatik. Mila esker Ainara Ugalderi ere hemen izategatik beste behin. Deitzen dugun bakoitzan beti etortzen zerate, eta hori oso eskertzekoa da. Logistika aldetik edo pixka bat planteatu nahi dizuet liburuak daudela atean, hartzeko daude, eta horretaz gain, euskara saietikan euskararen erroldan zaudeten guztioi, dauden guztioi etxera familiako ale bat iritsiko zaizue, denek helburua delako edo gure helburua delako andoaindar guztiek Martin Ugalderen bizitza irakurtzea, Martin Ugalde ezagutzea, eta horretaz aparte, Ricardo Arregi kazetaritza sarian ere egongo dira eskuragarri, Angel Ertxundirien liburu hau, eta beste norbait geratuko balitz libururik gabe, orduan uri gainen dagoen euskara sailean ere eskuragarri izango dira, bukatu arte, espero dugu goiz bukatzea, eta exito handi izatea. Mila esker denoi etortzeagatik, eta beste bat arte. Txalo bat mesez Angelentzat.